Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuek nahi duzuen bizitza sortzen, superbotere hauek entrenatzen, espero dut baiet. Gaurkoan goazen aztertzea nola sortzen diren adiskidetasunak. Normalean komunean duzun zerbaitekin hasten da. Eskola berdinean zaudete, kirol talde berdinean zaudete, berdintzait, herri berdinekoak zeate. Azkenean bizipen horiek emozio batzuk sortzen dituzte eta energiarik potentena dira emozioak eta horrek batzen gaitu. Baina ze pasatzen da norbaitek aldatzen duenean? Gelditu eta ikusiko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ez astu hemen dituzutela, zuen super txikiak alduntzeko sekretu guztiak nere web horrian zerta itxaroten naizea guztiz indartzeko. Agian laguntalde batean, baton bat nazkatu egiten da bere rolaz. Hau da, lider bat edo bi dauzkazue laguntalde horretan eta jada esaten duena edo egiten duena ez zaizu gustatzen. Eta erabakitzen duzu zu zeu izatea. Eta erabaki dezakezu jada ez dezula inbeste denbora haiekin pasatu nahi. Demagun, daukazun laguntaldeak bere oinarria zein da egunerokotasunan. Adibidez, kexatzea berdin zait. Andereñoengandik, gurasoengandik, bizitzagatik orokorrean. Baina agian iristen da puntu bat nazkatu zarela dinamika horrekin eta atera nahi duzula. Baina zen izango da besteen erreakzioa? Besteak aldatzen dutenean? Zer esango dizute? Zer duzu gaur? Arraroa zaude? Edo uste nuen ondo eramaten ginela? Edo gehiago gustatzen zitzaidan nola zinen lehenago? Oso zaila da taldetik banatzea. Are gehiago, zuen adinean beti jokatu dugu berdin, gauzak egin ditugu modu batera, sentitu ditugu modu berdinera, eta lagunengandik banatzea eta ohitura horiek aldatzea asko kostatzen zaigu. Ez zaigu inori gustatzen aldamenekoak aldatzea. Asko kostatzen zaigu bere jokabide berria ikustea eta onartzea. Demagun, talde batean, Pepitok beti denari amen egiten ziola, baina erabakitzen du bere burua gehiago maitatzea eta aldatzea erabakitzen du. Beraz, hor datoz arazoak. Ezin dugu ingurunearen menpe egon, gu geu izateko. Agian politazea, arrakasta dezu, baina ingurune hori desagertzean, zure buruarekin topatuko zea eta nor zara zu orduan? Zure barrukaldearekin topo egingo duzu, eta agian ziurtasun eza sentituko duzu. Botere handia eman diozu inguruneari eta ez dakizu ongi nor zean. Aske izateko lehenbailen zure barrukaldeari heldu behar diozu. Zure emozio, pentsamendu eta sentimenduei erreparatu beharko diezu. Kanpokoak ez dizu zoriontasun gehiegi emango. Barrukaldea begiratu eta kasualitari ordea bai. Beraz, libre izan nahi baduzu, konektatu zurekin egunero. Prest baldin bazaude, esaidazu bai handi bat. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.